izaneko saio honetara. Gaur nazidizu gehitzada liburuaren bizkat ardatz bezala, liburu maravilloso hau. Eta etxebizitza romantikoa ari eta horretarako bi gonbidatu berezik ditugu. Batetik Andrea Bartos Bilboko Asetituritza Sindikatuko kidea, eta bestetik Agnese Butron Iparraldeko Alda elkarteko kidea. Ongi etorri. Mirisker, egunon, edo arratsaldeon. Vale. A ber, hasiera batean pentsatu nuen, egitea pixkat aurkeztentxo bat zuena, eta zenentzen informazioa jasotzen, da pentsatu nuen egokiena izango zatekena zuek zuen burua eta zuen proiektua edo militatzen duzuen proiektua aurkeztea. Orduan, pixkat minutu pare bat labur nahi duzuen azaltzeko, eta bada espazio ere. Ni Andrea Bartolonaz, herri mugimendu militantean naiz, espazio batzuetan militatzen dut, baina, gaur nola gauzen etxebizitzen arloan hitz egiteko, Aseten izena edo Aset azaldukot. Aset etxebizitza sindikatu bat da, gure ibilbide nahiko laburra da, guk lan egiten dugu Bilboko Aldesarrian, Bilbosarrian eta San Francisco auzoan. Guk sortu genuen pandemia garaian, justo lehenengo konfinamendu ondoren, ikusita etxebizitzen arazoa aregotzen ari zala, eta, esenzialmente honen aurrean, guk nahi genuen auzo defentsa eta auzo botere proiektu bat burut, eta ikusi genuen justo etxebizitzen arazoa aregotzen ari zala, eta ez geneukan tresnarik, beraz, esan genuen bena. Hortik hasi behar gara. Gure filosofia oso erraza da arazo individualei, edo, kapitalismo aurkezten dizkigun arazo modu individuala, erantzun kolektibo bat ematea. Eta zergatik erabaki genuen etxebizitza arloan lan egitea. Gizarte kapitalistan etxebizitza arazoak hartu duen zentraltasunagatik. Alde batetik kapitalaen perspektibatik eta bestia borrokaren ikuspegitik. Zergatik esaten dut hori? Alde batetik egungo ofentsiba kapitalistan etxebizitza arazoak daukan zentraltasunagatik, gero sartuko ga, baina hori, espekulazioan, kapitalen metake eta birbalorizazioa, ze zentraltasuna daukan etxebizitza, eta hori ikusten dugu Bilbon egunerokotasuna, gentrifikazioa, espekulazioa immobiliaria, turistifikazioa, hiri eskaparatea, guzti hori lotuta dauz. Beraz, kapital aldetik oso zentrala da, etxebizitza, eta gero guk aukeratu genuen aportzat arrakala moduan, klase borroka lana salariatutik aratago berpisteko. Hau da, gure intuizioa zen, klase borroka auzoetatik berpisteko etxebizitza arrakala ona izan entzitekela. Zentzuretan bi zentzuta, alde batetik arazo, lehen esan dut behar material, behar individualei, baina ze behar, alde batetik behar materiala eta behar materialetik abiatuz, baina behar etikoa. Izan deteke, beraz erantzuna hori alde batetik etxebizitzan aldeko borroka behar materialen berreskuraketa moduan, baina gero komunitate politika birsortzeko. Beraz hori, finean gure asmoa hori da, etxebizitzatik eta auzotik abiatuta klase borroka berpistea. Etxebizitzan aldeko borroka guretzako klase borroka front bat dalako. Niri da ez? Orduan, ni Alda mugimenduko kidea naiz, kidea eta lehendakari ordea ere, bi gira, Sebastani. Gu Alda orain dela urte bat eta erdi sortu dela, Ipar Euskal Herrian, bogien bat Baionan sortu genuen, auzo herrikoietan, auzo herrikoien defentsa sustatzeko asmoz. Eta nonbaiten auzo herrikoietan autoantolakuntza kolektiboa sustatzeko asmoz. Orduan abiatu genuen orain dela urte bat eta erdi, lehenik ekintza hasi genuen auzoetan elkarrizketak eginez edo jendea elkarrizketatuz, inkestak bideratu genituen. Bosteun bat inkesta egin genituen auzoetan, pixkat jakiteko zertzen errealitatea, zertzenen arazoak, eta hortik abiatuz,
gehiago ekimenak bideratzeko. Orduan, inkestak egin genituen, egunkari bat ere abiatu dugu, egunkaria baino hiru hilabetekari bat, auzo herrikoien arazoak edo aipatzeko edo ezagutarazteko, eta baita ere auzoen arteko ezagutza ere bermatzeko. Eta lan horretan inkestak bideratu genituelarik eta gena egoitza bat jarri genuen auzo herrikoi batean, ohartu ginen etxebizitzaren arazoa gerota handiagoa zela eta jende asko heldu zitzaizkigun laguntza eske etxebizitzaren arazoari aurre egiteko. Jendea etxetatik kanporatuak, gero beste hainbat arazo, bigarren etxeak, auzo herrikoietan ere jende hainitz etxetatik kanporatuak ziren bigarren egoitzak egiteko asmoz. Eta egoera horri aurre egiteko, pentsatu genuen ezinbestekoa zela diagnostiko orokor bat egitea etxebizitzaren gaiaren inguruan, Ipar Euskal Herria badakizuen ekoturistikoa dela, bereziki kostaldea, eta baiten ohartu gira horrek orain dela urte asko badagoela etxebizitzaren krisi bat, hori bagenekien, baina sentsazioa genuen areagotu egin zela. Orduan egin dugu diagnostiko bat, eta horrekin, diagnostikoarekin, proposamen zehatzak kaleratu genituen, 5 ziren, eta horiek aurkeztu genituen joan ekainean, eta gure lehen, eta pentsatu genuen, proposamenak egin, baina ere helburuarekin lorpen bat bukaiteko, ez? Garaipen bat, etxebizitzaren arloan, eta orduan atera genuen liburuska bat, hemen daukazuen, batzuk ezautzen duzuen, pentsatzen baietz, eta pentsatu genuen momentu hortan 5 proposamen horietan bazegoen Airbnb bezalako plataformek sortu zuten etxebizitza turistikoei begira gero eta arazoa handiagoa zegoela hartu ginen Ipar Euskal Herrian, eta Baionan bereziki, ari zela auzo herrikoiak ukitzen, eta ondorioz borruka nahiko indartsu bat abiatu genuen joan ekainetik abendu arte. Egin ditugu etxebizitza turistikoen okupazioak, ekintzak, era berean podere publikoak hirigune elkargoa gehien bat deia askatu dugu Airbnb bezalako plataformek sortzen zuten arazoari begira, landu ditugu nota juridikoak eta horiek helarazi hautetxier, eta egin dugun lan mobilizazio lan horri esker joan den orain dela 10 egun. Konpentsazio tresna edo araudia martxan jarri da hirigune elkargoan, hori zen gure 5 aldarrikapenen artean bat. Eta lorpen handi bat izan da, lehen urrats bat etxebizitzaren krisi honi aurre egiteko, eta horrekin ere bai parte hartu genuen, bultzatu genuen beste 30 egiturekin, Ipar Euskal Herriko beste 30 egiturekin, frente zabal bat sortu dugu, eta mobilizazio azkar bat, indartsu bat etxebizitzaren gaiaren inguruan. Eta joan den azaroan 8.000 pertsonako manifestaldia izan zen Baionan etxebizitzaren krisiaren inguruan deia darkatzeko podere publikoak. Hori da pixkat labur bilduz azken garaiotan eta etxebizitzaren gaiaren inguruan eraman dugun lana eta oraindik ez dena bukatua. Ara. Bai, aurrekoan komentatu zonion Unairi, pizkat konpentsazioaren araudi ondorioak eta nahiko zenuke azaldu? Dize, azuletan. Bai, aipatzen du liburuan, zenbaiten konpentsazioa ez da berezitua Ipar Euskal Herriari, Frantziako beste hainbat hiri handietan martxan jarri dute, sustut Airbnb eta mota bereko plataformek sortzen zuten kaltei begira, eta konpentsazioa da araudi berezi bat, nun bereziki bigarren etxei zuzendua zaie,
Airbnb plataformetan urte osoan alokatu, turismorako alokatuak diren etxe bizitzei zuzendua zaie, eta gaur egun araudi honi esker, baduena etxe bizitza bat, behar du sortu etxe bizitzaren herri berdinean, beste etxe bizitza bat urte osoan alokatu behar dena. Zagitu ongi ulertzen duzuen, ez da trukean, da sortu, orduan behar du gutxienik izan etxe bizitza bat, izan behar du zabalera berdinekoa, eta bertan aktibitate komertzial bat edo bulego bat badena. Orduan horrek eragin zuzena da, gero eta zailtasun gehiago izatea, jende bigarren etxe bat daukaten begira, urte osoan turismorako alokatzea bere etxe bizitza. Zekazik zinezkoa da, bigarren etxe bat atxemaitea auzo berdinean, gainera komertzio bat badena eta edo bulego bat badena. Berez, araudi horrek balio du gaur egun Ipar Euskal Herrian, orain dela urte batzuk edo azken urte hauetan izan da etxe bizitza turistikoen garapen handia. Urbanismo agentziak eman ditu datuak, 2016 eta 2008 artean, 150% gora egin du etxe bizitza turistikoen eskaintza. Eta horrek badu eragin zuzena parke lokatiboaren prezioetan. Eta baita etxe bizitzaren prezioan orokorrean. Orduan gure asmoa zen egoera horri etenaldi bat ematea, eta espero da guai konpentsazioarekin lortuko dela, behintzat Bordalen eta beste hiri nagusi batzuetan jarri dute konpentsazioa eta lortu dute ala ere, jaustea eman duzugun Bordalen, 8.000-tik 4.000-ara jautsi da iragarkien edo etxe bizitza turistikoen kopurua, hori nahi du eraginkorra dela neurri hori, eta Ipar Euskal Herriarentzat behar ditugu olako neurri eraginkorrak etxe bizitzaren krisiari aurre egiteko. Orduan, hau da bat, eta beste batzuk izanen dira ondoko aste edo urteetan espero dugu. Bueno, nik uste dut, oraingoan zuen tiok azaleratzen dituzuela, gerora etzeko ditugun zenbat gai, baina, gaitegiarekin hasi baino lehenago, orokorran galdera orokorran zioi, zer iruditu zaizkizua, uste duzue etxe bizitzaren problematikaren errealitatea islatzen duela, eta gertuko ikusi duzue bai Baionan eta bai Bilbon, azaltzen duna pizkal buruan. Nire aletik bai, interesgarri atxeman dut, gehien bat Parisen errealitateari lotua da liburua, ez da lurralde guztietan errealitate berdina, baina egia dena, badu merezimen, gu egia dena diagnostiko hori egin genuelarik, orain dela hilabete batzuk, zen jonen urte hastapenean, ez ginen bat ere jabetu Airbnb bezalako plataformek izan zeukaten eraginaz. Garai hartan egin genuelarik diagnostikoa, pentsatzen genuen bigarren etxeak, eta betiko arazoak sortzen zutela krisia gaur egun. Aldiz ohartu gira eta zenbatketa zehatz bat egin genuen, orokorrean gure datuen arabera 6.000 eta 7.000 etxe bizitza zeuden plataformetan alokatuak urte osoan. Jakinez, Ipar Euskal Herrian 51.000, parke lokatibo pribatuan 51.000 etxe bizitza daudela, inguru, pixkat gehiago dira, egia dena fenomenoa nahiko azkarra zela ohartu gira, eta olako liburuek ematen dute ere aukera ikusteko zer den Airbnb-ren fenomenoa eta zer eragin duen. Eta gu ez ginen jabetu hortaz, eta egia dena liburu hauek bagenu garai hartan berbada jabetuko ginen pixkat gehiago eta lehenago, edo podere publikoak ere bai. Hori, alde hortatik interesgarria da, ere bai ikustea plataforma horiek duten funtzionamendua. Zen,
guk egin genuelarik, hasi ginituelarik ekintzak, ohartu ginen, normalean baduzularik iragarki bat, sartzen duzularik iragarki bat plataformetan, behartu zira legez erregistro zenbaki bat jartzea. Eta hor ohartu ginen Ipar Euskal Herrian askok, iragarki askotan, ez zegoen erregistro zenbaki hori. Orduan, horra aipatzen da, liburuan 3 zurrandia dagoela plataforma horien gandik, eta egia da, eta gu esperimentatu dugu 3 zur hori, eta salatu dugu ere, eta batean ez bain baduzu salatzen, ez bain baduzu deia darkatzen egoera horretaz, zaila da jakitea zer den eragina, ez? Eta bada beste fenomeno bat ere plataformek dutena, da batean eta nunbaiten konpentsazioak ere hori eten eginen duela pentsatzen dugu. Zen gaur egun bigarren etxeak, orain arte jende batzu denek ez zituzten ere bigarren etxeak erosten ahal, ez? Eta nunbaiten maileguak emateko orduan banketxeek frogatzen moduzu Airbnb plataformaren bidez alokatuko duzula zure etxe bizitza, bigarren etxe bizitza urte osoan, maileguak erresten dizkizu. Orduan, bideratu du, Airbnb plataformen funtzionamenduak bideratu du, edo albidetu du jendea initz eta initz, ordura arte alak ez zituztenak, bigarren etxe bizitzak erostea, eta Ipar Euskal Herria dagokionez, horrek eragin latzak izan ditu, ez? Gu emantzagun Baionan, gertatu izan zaigu auzo herrikoi batzena, Zup hemen Santukoa Baionan Santa Gurutze auzoan, auzo herrikoia, saltzea etxe bizitza bat, bigarren etxea izateko, eta Airbnb-ra pasatzeko edo ez, baina hala ere erresten du erosketa edo bigarren etxen erosketa. Eta hori kontuan harturik herritar edo herritar xumeak eta gazteak gehien bat parke lokatibo pribatuan daudela alokatzen, jende horiek arriskua dute kanporatuak izatea eta orduan liburua interesgarria da alde hortatik. Niri be gustatu zait. Gustaut, laburra erraza irakurtzeko, bedatu asko ematen ditu, oso ados nahu, Parisen enfokatua dau, eta, nik dauzka kritika batzuk, baina gero garatuko ditut. Nik uste diagnostiko aldetik oso ona dala, azken finean errealitate gizarte kapitalista oso komplexua da, dinamikoa, eta liburuak hori plasmatzen du, ez? Dinamismo hori eta komplexutasun hori. Adibidez, Airbnb aztertzen du, baina ez da hor mugatzen, ez? Eta enpresa horren sorkuntza eta funtzionamendua ekoizpen paradigma berri batean barruan kokatzen du. Hau da, ekonomia kolaboratzailea eta GAFA edo naturen hegemoniaren barruan. Zentzu horretan ezin dugu ulertu Airbnb, ez bau ulertzen enpresa horren eta paradigma berri horren estrategia. Eta berdina egiten du etxe bizitzaren arloarekin, ez? Beste hainbat problematikekin lotzen duelako. Hori, etxe bizitzak nola eragiten dio lan prekarietateari, komertzio txikiari, identitateen merkantilizazioari, gentrifikazioari. Azken finean, etxe bizitzaren merkatuan ematen dan aldaketa batek, ez du zoik etxe bizitza arloan eragin izango, ez? Aldatzen dena, aldatzen bada etxe bizitzaren merkatua eta jabetzaen mapa, aldatzen dena da hiria eta gizarte osoa. Aldatzen direna dira ekoizpen harremanak, dira harremanak ekonomikoa eta sozialak. Eta zentzu horretan niretzako liburuak daukan merito handiena hori da, ez isolatzea. Batzutan egiten da hori, ez? Gizartean dauzen arazoak isolatzea eta aztertzea. Eta hain meritoa da ez isolatzea arazo bat, kasu honetan etxe bizitzaena, arazo independiente izango balitz bezala. Etxe bizitza arazoa, sistema kapitalista eta beren prozesu estrukturalekin batera aztertzen ditu. Eta hori, dinamismo eta interkonexio horretan. Niretzako hori, ekonomia berri hori, paradigma berri hori, ekoizpen harremanen garapena eta ematen diren ondorioak ulertu nahi badugu, osotasun analizi bat egin behar dugu.
Eta hori, nire ustez, liburua tresna ematen dizkigu hori egiteko. Bilbon nola ematen diren gauza hauek oso ezberdina da. Bilboko errealitatea edo Pariseko errealitatea eta Hego Euskal Herriko errealitatea edo Ipar Euskal Herriko errealitatea. Baina bai, aztertzen diren hainbat prozesua bai nabaritzen dire. Agian kuantitatiboki hori ezin da konparatu, baina kualitatiboki bai. Aztertzen bau kapitalismo, ez hainbeste datu bezala, ezik eta joera bezala, bai ikusten ditugu hainbat prozesu. Ikusten dugu etxe bizitza arloan, adibidez, daramatzagu urte batzuk bizitzen burbuia inmobiliario konstante batean, ez? Hipotekaren burbuia eta alokairuaren burbuia. Guk gure auzoetan adibidez ikusten dugu, alokairuak gero eta garestiagoa da. Azken urteetan auzo batzuetan 20% igo da. Adibidez, justo ni Aldezarrakoa naz eta Bilboko Aldezarrean, Airbnb eta pisu turistikoen merkatua gero eta handiago da. Plataformen eta ekonomia kolaboratzaile honen merkatua. Eta liburuan agertzen da, hor hitz egiten duenean bigarren etxe bizitza eta agertzen dira aktore berri batzuk, ez? Espekulatzaile handian, hau. Funtsputreak, errentistak, eta hori Bilbon azten gara ikusten. Bueno, Bilbon eta Euskal Herrian. Atzo Donostian adibidez, Azorak egindako kaleratzea da beste adibide bat. Eta hori honen ondorioa, klaro, dira gero eta kaleratze gehiago, gero eta auzokide kanporak eta gehiago. Baina, esaten nuena, ez da soik etxe bizitza arazo bat, eta beste hainbat prozesua, hor agertzen dira hainbat prozesua, ikusten ari gara gure auzoetan, adibidez, auzoaren birformulazioa, ez? Auzoen museifikazioa eta nola eta merkantilizazioa. Hori, guga bizigaren auzoetan dauz turistifikazioa eta gentrifikazio prozesu basatiak. Zentzuaretan turistifikazioa eta gentrifikazioa kapitalaren metaketa espazialaren forma nagusienak dira. Eta hori da estrategia bat, eta ikusten dugu egunero honen ondorioak. Eta zein dira ondorioak? Ondorioak dira espazio publikoaren merkantilizazioa, hori espazio publiko merkatu bat da. Gaur egun, gero eta privatizatuago, bai terrazas beteita, bai turistas beteita, tur turistikoa, espazio publiko militarizazioa beste ondorio bat da, kamara, polizia. Azken finean, lehen egoteko, elkarrekin egoteko, jolasteko, irakurtzeko edo denbora pasatzeko zan espazioa, kontsumitzeko espazioa bihurtu da. Eta hor paradigma da, apurtzo bat, zentro komerzial al aire libre. Bere garaian, hemen Bilboko enpresari batzuek atera dira hori esaten, nahi zutela Aldezarra, zentro komerzial al aire libre bihurtu. Eta gero, auzoaren museifikazioa eta salmenta. Hor bai ikusi nire burua oso representatu eta liburuan. Adibidez, hor planteatzen diena museifikazio eta esentzializazioaren prozesu hori. Ez autentizitatea saltzen dute, baina realitaten da autentizitate artifizial bat. Hor gure auzoetan ikusten dugu egunero. Eta hor, museizatzen da eta salmentan dagoena, ez da soik espazio fiziko, ez dira soik kalea, zubiak, plazak. Gu, auzokideak, gara merkantzia prozesu honetan. Gu, gure bizimodua, gure kultura, gure kosmobizioa, gara merkantzia, gara saltzen dutena. Eta zentzu horretan, hor ikusten da identitatearen merkantilizazioa eta folklorizazioa. Bilboko udalak dauka estrategia bat, saltzeko Bilbao eta Bilbao marka. Eta hor folklorizazioa dau zentrala. Saltzen nahi dutena da Bilboko esentzia. Baina zer da Bilboko esentzia? Da esentzia folklorizatu bat. Saltzen duten irudia da bilbainitatea, la bilbainidad da la euskal gizona, txapelekin, atletik bufanda, jatorra, gustatzen zaiona jatea, eta hori da saltzen dutena. Eta berdina pasatzen da, apurtzat, memoriarekin. Eta hor adibidez, interesgarri iruditzen zait, ikustea zer egiteari iren
memoria folklorizatuekin edo memoria, ez da inbeste memoriaren folklorizazioa, baizik eta memorien despolitizazioa. Bilbo berri hori, Bilbao de las luces eta efekto Guggenheimek ekarri zutena, ez da inbeste memoria ezabatzea, ez memoria industriala eta iragana hori, baizik eta memorien zati bat hartzea eta despolitizatzea. Eta hori ikusten dugun adibidez, Abando Ibarraren gentrifikazioarekin ikusten dugu superargi. Hor dago Euskalduna, da gure memoria, ez? Euskaldunaen borroka, iraultzaen borroka, langileen dignitateen borroka, eta zer da geratzen dana hor? Euskalduna, el edificio, eraikin fisiko, lantokiren memoria, eta hor grua batzuk. Zer egin duten? Hor dago industrializazioaren memoria, baina da esplotazioaren memoria. Ez da gure memoria, ez da borrokaren memoria. Ezabatu dute borrokaren rastoa. Eta, bueno, eta gero, ya me estoy alargando demasiado agian, beste hainbat gauzak ikusten dugu hor liburuan agertzen diren, adibidez, komertzio txikia gure auzoetan desagertzen ari dira. Daukagu auzo batzuk multinazionalaz eta souvenir dendaz beteta. Eta hori gustatzen zaita ez bere garaian Handekalarreak deskribatzen zuen Bilbao ez doblen olako prozesua denden monokultiboa. Berdin da, ibiltzea, Bilboko Aldezarretik, Baionatik, Biarritzetik, Parisetik edo Nueva Yorketik, badirudi gauzela leku berdinean, ez? Eta, bueno, gero lan prekaretatea agian sartuko ga, baina berdina. Turistifikazioa ekartzen ari dana da, bai da lana, baina zen motako lana. Lan prekarioa, lan esplotatua, kontratu eta eskubide esa, temporalitatea. Eta, bueno, ja, amaitzeko esatea gauza guzti hauek, bagabiz ikusten Bilbon, baina Bilboko testingura ez da kasu isolatu bat. Ulertu behar dugu, dala estrategia kapitalistaren baitan. Eta ze esan nahi du hori, ikusten badugu nola Euskal Herriko burgesia eta Euskal Herriko kapitala dagoen eraikitzen Euskal Herria, hor daukagu erantzun bat. Azken finean hori Bilboko turistifikazioa edo hiri marken estrategia edo markas Euskadi, azpiegitura handiak adibidez HT eta Euskal Metropoli proiektua dana estrategia beren barruan dauzela, ez? Eta zein da estrategia hori? Kapitala internazionala zurgatzeko eta erakartzeko estrategia bat. Zentzu horretan beti begiratu behar ditugu bi txampona, ez? Dialektika hori lokala globala. Nola ematen eta territorializatzen diren lokaletan prozesu globalak. Eta zentzu horretan kapitalak globalki pentsatzen du bere burua, baina lokalki eragiten du. Bueno, espitza buena ostean, zaila baitzeria Galdetu dutean ingurua interesgarretzen da, azkenean, bueno, diagnostiko potente bat egin dugu. Ez daki zerbait esan nahi duzen horren inguruan, edo horrengo punto batera goaz. Bueno, bai, alako espitxean odaren, bueno, nik esan dezaket, liburuan inguruan ze interesa, bueno, ni liburu honen gana iritsi nintzen digitalizazioaz enteratu nahi nulako, eta, bueno, deskubritu dut, hortaz gain, etxe bizitzan, Airbnb nola funtzionatzen duen, eta alda bidez nekizkin gauza batzuk, adez, kompensazioarena, nola Parisen ja, dela urte batzuk martxan jarri zen. Orduan, niretzat liburu honek duen, nire ustez garrantzia da, egilea bera, ez da teoriatik ari, baizik eta bera Pariseko teniente alkalde jartzen du, osea, bere esperientziatik ari da, eta berak ezagutu duenetik, ez? Eta salatzen duna da, ekonomia kolaboratibo horren izenean, ze sarraski iten dan atzetik, ez? Jartzen zaio opariare papiel polit bat, baina barruan hor salatzen duna, Andreak esan duen bezala, iten duen diagnostikoa. Eta jartzen duna, ni Donostiako Alde Zaharraz konturatzen naiz, nola aldatu dan Donostiako Alde Zaharra, horra aipatzen dan, pisu turistikoekin, eta nola Alde Zaharra bihurtu dan turistentzako auzo bat, eta nola hor zauden denda txikia bihurtu dira souvenir
souvenir dendak, eta taberna guztiak iguala bihurtu dira, egurrezkoak eta pintxoak, ez? Orduan, oso identifikatuta egona, irakurtzen unakin eta bizi edo ikusi izan dudanakin. Eta gero, hola anekdotikoa, Airbnb ez nekila nondik zetorren, eta hor esplikatzen du liburuak, ez? Nola da, Airbnb, ez? Airezko koltsoneta bat nola, hasiera baten ideia zen koltsoneta bat bota zure gelan, eta hor dakazu Airbnb and breakfast, ez? Eta hori, zer hasi izan izaten eta guain zer da, ez? Eta, eta oso liburua iruditu zait, ez etxe bizitzaz bakarri, baizik eta paradigma aldaketaz, ez? Andreak ere esan du, digitalizazioak dakarren guztia zuhartarrezen du bukaerako kapitulotan, nire iruditzen zait oso ondo. Nik baita komentatzea gatik, asko gustatu zait liburua, egilaren ez dakit legitimitaterik aparte, ez? Iruditzen zait oso ondo esplikatzen duela, eta netzako esplikatzen du elementu bat etxe bizitzari aplikatuta, eta nik uste gauza zehatzetan, ez? Eta materialetan nola gauzatzen da, baina kapitalismoaren fase berri bati nola jartzen dion gauza zehatz batean, ez? Irabazi tasa mugatzen ari zaionean kapitalismoari, ez? Batean zer bihurtzen du negozio eremu. Eta negozio eremu bihurtzen du, jendarteak bere borondate onenarekin eta sareak eta sozializazio eremuak sortu dituen hainbat tokitan, ez da, trukea izan dan tokian, doakoak izan diren espazioak, nola bihurtzen diren negozio, ez? Eta nik esango nuke, ze salto ematen duen, langile klaseko individua, pertsona, nola bihurtzen duen espekulatzaile, nik uste maila batean, ez, espekulatzaile, baina, hor, Thatcherrek bere etxe bizitza politikarekin egin zuena, bihurtu langilea jabe, ez, eta horren ematen den salto ideologikoa edo kulturala, ez, maila batean, hurrengo saltoa espekulatzaile bihurtzea, baina, harrituta geratu nahi, zen niretzat nobedade bat izan da, nola bihurtzen duen langilea eta herritar soila xumea, iruzurle, ez? Esplikatzen denean, Gibraltarren zergak ordaintzen dituen sistema horren bidez, ez? Airbnb alokairuan jartzen duen pertsona bakoitzari eskaintzen zaio iruzurle izateko aukera. Nola salatuko duzu zu gero herritar moduan edo langile klase moduan besteek egiten duten zerga iruzurra edo ebasio fiskala edo zu bihurtzen zaitunean horren konplize edo horren parte, ez? Osea, hor baude hola salto kontzeptual batzuk ideologikoak, ez? Eta nola desaktibatzen duen langile kontzientzia edo langile klase kontzientzia holako tresnen bidez. Bueno, pero beste gauza asko, ez? Baina niri iruditu zaizkit elementu horiek behintzat oso potenteak iruditu zaizkit ematen duen mutazioaren, kapitalismoaren fase espansibo bat, irabazi tasa hori murrizten dihoan einean, negozio eremuak nun aurkitzen dituen, ez? Hola, xia komentatzen. Esan denari zerbait egitzeagatikan, ze Xabik esan duna berezik interesgarria itzen niri baitare, liburutikan berreskuratuko nukena baitare da, nola azaltzen duen enpresoiek momentu baten ze espansio eukitzen duten eta ze baliabideri esker. Hor, ze funts dauden atzetikan, nondikan inbertitzen den dirua holako plataformak mundu guzira zabaldu alizateko, ze informazio gutxi ematen duten beran jardunari buruz, eta horren gainen ere administrazio askotan igual eremu berria delako, sektore berria delako, arautua ez donen, ez dulako arautu nahi, eta arautua don hori desregulatzeko ze baliabide jartzen txun ere, iruditzen zit liburu honek azpimarratzen dut eta berezik interesgarria itzen ziala ikusteko ze merkatu irekitzen diun eta zeinengan uzten duen kasu honetan karga fiskala sistema honetan. Niri pertsonak
interesgarra izan da batetik, azaleratzen duela beste behin ere gaur estatuaren ahulesia, eta hori ikusten dela bai fiskalitatean eta bai politiken norabaiteko muga guzti horiek, eta zenean salerosketa guzti hori politika instituzionalean ere, eta gero biopolitika, zeinean gaur egun dauden politika gure barnean, eta pertsonan ere, eragina daukan, eta horrek ikusten da osoa bizitzan, eta liburuaren markatzen den bezala, azkenan, etxebizitza etxizuneko erlazio izan dezake, eskolekin eta hauzeko komertzioekin, eta eman sistemiko hori egitea, nik oso garrantzitsu eta oso interesgarria ere. Ez dakit norberdiagok honen inguruko galderarik egin duen bezala, urrego puntura goaz. Paradigmaren aldaketaren inguruan hitz egin dugu, eta bizar igual honen inguruan. Zenolako erantzun izan behar dut instituzio publikoek empresas nazional eta multinazional kapitalismoaren auge honen, ez dakit, gelditzeko, ez dute geldituko, baina honen inguruko erantzun zizuna. Ez dakit, erantzun nik parraldari begira, zen egualdean editzen zait ez dara bat ere funtziona berdu berdina. Gure aldetik, erranduan bezala ekintzak bideratu genituen, nota juridikoak eman, pixkateia darkatu baiten Airbnb bezalako plataformak eragiten ari ziren kalteetaz. Eta egia dena konpentsazioaren borroka hontan edo lortzeko hirigune elkargoko hautetsi zonbaitekin eskuz elkarrekin lan egin dugu. Guk neurrian nola bideratu eta nola martxan jarri lagunduz, eta beraiek ere behen aldetik konpentsazioaren lana bideratu zuen. Baiten izan da bai elkarte mundutik, baita ere hautetxien aldetik elkarlan baten ondorioa. Ez dukentzen lortu ahal izateko herri mugimenduak berri izan dituela, hainbat ekintza herri mugimendutik berri izan ditugula ekintzak bideratu. Egia dena manifestaldiak 8.000 pertsonak kalera eta ateratzeak horrek eragin handia izan duela. Eta gaur egun orokorrean hautetsi eta instituzioetatik onartua dute krisia bat badagoela, etxebizitzaren krisia badagoela Ipar Euskal Herrian, eta horri atera bideak eman behar zaizkiola. Gero, egualdean editzen zait, ez dela arraso horretan, mena ona. Nik banoa problematizatzea apurtzu bat galderak. Nik uste eta claramente, hemen adibidez ez dauz olako kompensazio sistema edo muga jartzeko neurririk, oso ondo etorriko litzaizkiguge olako neurriak, bai kompensazioak, mugak eta apurrat hirien administrazioa interbentzionismoa. Baina, ni adibidez lehen esan dut kritika batzuk nituela, eta adibidez ikuspegi hori nik kritikatzen dut liburuan agertzen da. Apurda ikuspegi erreformista izan daiteke. Ze zentzutan erreformista? Hor liburuan plateatzen da apurat instituzio publiko batu behar direla lobiak eta enpresaen trikimaiben aurka egiteko. Eta niretzako hor dago arazo bat, eta da epistemologiko ia. Kontua da, instituzioak ez direla neutralak. Instituzioak ez dira gafaren biktimak. Instituzioen dira sistema kapitalista eta ofentzioan kapitalisten parte bat. Ez dau instituzio publiko eta enpresa neoliberalen arteko kontresanik. Dira sistema bereko eta txampon bereko bi alderdi. Guke ikusten badugu noiz hasi izan aldatzen dana, izan da apurtxo bat ofentsiba neoliberalekin. 70 hamarkadan emandako ofentsiba neoliberalekin, hor egiten dana da eta ematen dana da kompetentzien birkonfigurazioa. Eta adibidez, estatuak, batzutan esaten da, erreformioa estatua desagertu dala, ez da egia. Estatua indartu duela eta espezializatu duela kontrolaz eta errepresioaz. Eta ze pasatzen da hiriekin, hor adibidez jartzen da sujeto bezala hiria, hori, biktima bezala edo. Baina hiriek
Hirurogeita hamarkada dago kontzeptu bat azten da kapitalismotik erabiltzen dela empresarialitate urbano. Empresarialidad urbana, gazteleraz. Zer da hori? Da hiriak enpresa bihurtzea. Hiri enpresa. Eta zer da zentzua hiri enpresa? Azken finean horrek esan nahi du, lehen estatua zan hor bitartekaritza egiten, enpresa multinazionala edo orokore enpresak eta herritarren artean, hor estatua, arlo ekonomikotik, desagertzen da, eta gertzen dira hiriak, metropoliak. Eta bitartekaritza postfordista horretan, hiriak dira egiten dutean bitartekaritza hori, eta haien asmoa da, eta haien funtzio, kapitalismoen banaketa berri barruan da, merkatu globala haien burua saltzea, eta kapital excedente zurgatzea. Hori presente izan behar dugu, egiten badugu analizi bat. Ez da kasuala gaur egun izatea adibidez Bilbo bat edo hori marken kontua eta gure hiriak egotea hor saltzen bere burua merkatu globalean. Beraz, bueno, aldatu behar dugu apurtxo bat perspektiba hori, adibidez, aipatzen dana leia, hirien arteko leia. Badirudi liburuan Amazonek hasi dala, edo Amazon, edo Airbnb, hasi dala leia hori, eta kompetentzia, hirien arteko kompetentzia, eta ez da hori, en plan de, kapitalismoen berrigituratuketa intrintzekoa da. Hiriek hori egin behar dute, sistema kapitalista batean, kompetitzea, haien artean, leian egotea, eta ber nor irabaziko duen kapitalaren konfiantza. Beraz, utzi behar diogu elikatze olako kontraesan faltsuak edo ideologikoak, hau esan da, noski, egin behar dugu zeozer, eta egin dezakegula zeozer. Baina hori, niretzako ikuspegi ezin da izan, liburuan gertzen den bezala, gu herritarran bezala eta instituzioen elkarrekin egingo dugula, instituzioa neutrala izango balira bezala, kontua da, zer egin dezakegun guk, klase bezala, instituzioak herritarren alde egotera behartzeko. Eta zentzu horretan dira bi gauza oso desberdina. Naiz eta ez da zoik arazo filosofiko bat. Liburuan planteatzen da kolaborazioen parametroetan mugitzea, eta gu mugitu behar gara antagonismo eta indar korrelazioen parametro. Azken finean, hiriak, enpresa bihurtu badira, da sindikatuek eta zuek egiten duzuen bezala, ez? Sindikatuek enpresa horrean zer egin behar du? Kolaboratzea, ez. Ez da kolaboratzea, da erreforma, bai, irabaztea, baina ez kolaborazioen bidez, baizik eta indar harremanen bidez. Ni galdera bat naukan, sustut, zergaitik ez da posible indar harreman hori zen gu aipatudan bezala, gu mobilizazioak ditugu Ipar Euskal Herrian, lortu da konpentsazioa, horra aipatzen den hiriak, Parise, Frantzian bada Lyon, Bordale, hainbat hiri gune eta metropoliek martxan jarri dituzte konpentsazioak, zergaitik ezinezko litzateke hegoaldean ere mota bereko mobilizazioak eramatea, indartsuak eta lortzea aldaketa bat. Zen, ez da, Frantzia mailan, hirigune batzuetan, Bordale edo beste hiri batzuetan, eskuinak du martxan jarri konpentsazioarena, ez da baita ezpada, eta instituzioek eramaten dituzte, ohartzen dira zer nolako kalteak ekartzen dituen Airbnbik. Eta bakarrik, zen... Bai, eta dudari barik ez nago. Bada aldatu batean podere publikoei deia darkatzea ezinbestekoa da, eta baiten neurriak jarri ditzazten martxan. Bai, noski baietz. Nika hor zan apur bat ikuspegi edo liburuan daukan ikuspegia kritikatzea. Niretzako zuk esan duzun bezala. Zuek bultzatu dozue olako mobilizazioa eta mobilizazioen esker lortu dozue instituzioa herritarren alde egotea. Hor, ez da kolaborazio bat, hor da kapitalismoen barrua eta kontraesan interburgesa dauzena mai gaineratzea eta hauek auspotzea. Baina klase parametrotik edo
indar harreman parametrotik. Ez dakit, nik hainitze igual, ari zean kontatu dezun horrei helduta pixka bat, eta pixka bat eztabaida honi lotuta, niri oso deigarria egin zaitik Ipar Euskal Herrian eramandan dinamikaren baitan, eta nolabaitan Ian Brosateke kontatzen du Airbnb-k daukan vulnerabilidadea ere bai, ez? Eta mobilizazioak hasi bezin pronto, eta alda hasten danean, ez dakit, hautsa barrotzen, Airbnb-k deitu egiten dizue, eta zuekin hitz egin nahi du, eta oso hasieran da, eta gauza gutxi egin da orain, gauza asko egin dituzue, baina esan nahi dut, konpensazioaren eztabaidara iritsi, baina askoz lehenago Airbnb-k bere vulnerabilidadea ikusten du, ez? Eta ez du gaizki geratu nahi, itxura ona eman nahi du. Liburuak ere azaltzen du, ez? Ondo geratu nahi du jendearen aurrean, eta amablea izan nahi du, eta abar. Orduan, badauka hor, vulnerabilidade puntu bat aprobetxatu beharko genukena, ez? Eta nik uste dut etxe bizitzaren arazoa Airbnb asko zaratago dijoala, hegoaldean esango nuke are gehiago, ze iparraldean Lapurdiko kostari lotuta izugarrizko presioa dago hor, baina ni pentsatzen ari naiz, ni ordiziarra naiz, Goierrin ikusi nahiko nuke, Airbnbko datuak ere ikusi nahiko nituzke, ze ziurrenik sorpresa eramango nuke, baina arazoa ez dago hor, arazoa beste toki batzuetan dago, ez da? Baina hala ere, iruditzen zait hor, badagoela vulnerabilidade puntu bat agertzen dutena, eta aprobetxatu beharko genukena, ez? Iparraldean egin duzun bezala. Orduan, gustatuko litzaidak pixkat hori kontatuko bazenu, ez? Airbnb zuekin harremanetan jartzea, zeintzuk dira beraien bildurrak, zer negoziatu nahi dozuekin, nola geratu nahi do, ze adostasunetara iritsi nahi duen. Da pixkata aipatzen zenuena, ez? Itxurari asko, garrantzia asko ematen dakote, orduan egia da, akintzak eta gu pixkat salatzen hasi giren einean, sartu dira gurekin harremanetan, izan dugu bilkura bat beraiekin, gehien bat lobistarekin, ordezkari nagusiarekin, gertatu zaiena Airbnb-ri, liburuan aipatzen du, nonbait Frantzian dauka hor bere merkatu nagusia, eta bereziki Parisen, orduan egia dena konpentsazio neurria Parisen jarri den einean, eta nonbaiten zorrozten hasi diren einean neurriak Airbnb-ren garapena eteteko, Airbnb-k izan du beste joera bat da itsas bazterretara edo herri ertainetara joitea garatzea, ez? Bere garapena ziurtatzeko, eta hortan iritsi da Ipar Euskal Herria, eta hortan bazegoen ja, baina indartu du bere presentzia Ipar Euskal Herrian, garapena hor bereziki kostaldean, hasi da egiten kanpaina batzuk, erranez, ze ondo denak Airbnb-n alokatuko ditugu gure etxeak, eta hor gu hasi gira ekintzak egiten, salatzen, eta hastapenetik etorri zaizkigu ikustera, bereziki bazegoen hor, hasi dugu, eta ustut ongi, ez da gure burua loriatzeagatik, baina, ongi eraman dugu kanpaina, nonbaiten hastapenetik egin duguna da okupazioa hasi dugu, Airbnb batena, salatu dugu, gure proposamenak egin, eta nota juridikoak bideratu, baina ere bai, erregistro zenbakien bidez egoen iruzur hori salatu dugu. Eta hori ez zaie gustatu batean, horregatik jarri dira gurekin harremanetan, Biarritzen egin genuelarik okupazioa etorri deitu ziziguten. Eta beraiek zen nonbaiten berein aurpegia garbitzearren, ez? Eta gu lasaitzearren, edo ez dakit, zaie nonbaiten beldurra zuten konpentsazio hori Ipar Euskal Herrian ere finkatzea, zen nonbaiten beraien garapena ere etetzen algenuelako. Eta ikusi da ere konpentsazioa Hirigun Elkargoan bozkatu aurretik, aurreko astean,
egin dute kanpaina bat, baina nahiko bortitza konpentsazioaren aurka, hautetsiei helarazi dizkiete gutunak, gero hautetsi batzuk ere hasi dira komunikabideetan elkarrizketak ematen, gero aipatzen du edo alokatzaileen edo hot delakoen elkartea Frantzia mailan degona, baiten lobismo hori bortizki aktibatu dute, eta beldur baitira, nun baiten Ipar Euskal Herrian hasten magira konpentsazio edo neurri zorrotzak hartzen Airbnb-ren plataforma horien kontra edo etxebizitza turistikoen kontra, beste herrialde batzuk hasiko dira berdin, eta garapena mugatzuko zaie egin batean. Horrek gertatu baita Bordalen, gertatua Parisen, Lyonen eta beste herri horietan, hiri horrietan. Horregatik, nonbait neurriak edo nonbaiten behin aztertuzkero Airbnb-ren funtzionamendua, araudiak badira legalki martxan jarri daitezkenak hori guztia oztopatzeko, eta pentsatzen dut egoaldean badita izkela ere bai, horregatik galdetzen duen, beste. Vale, bueno, Andoni edo naiz, markatu pixkat berandu sartu izana, eta ez, bueno, egoaldean edo, gutxienez Espainiar estatuan egin dira legedi batzuk, eta horiek nik ikertu nituelako nire grado mailerako lanean, Horregatik, eta hori pixkat esplikatzeko, hor batez ere zonifikazioaren alde egin zen, ulertuta zentro turistikoak jadanik beteak, gehiagizko okupazioa zekoetera. Hor, hainbat zonifikazio egin ziren, gauza, zonifikazio horiek Tribunal Konstituzionalak atzera bota ditula bi gauzengatik, alde batetikan, Competencia Nacional de Mercados y Valores, hau da, kompetentziaren aurka joateagatik, eta bestetik, estatuaren menpe dauden legeak hartzeko, osea, kompetentziak ez garatu izanagatik. Eta hor bai, eta nik uste dut hor garrantzitsua dela baita ere, Airbnb beran lan edo jokatzen duten jende guztia edo kokatzea, ez? Eta hor gustatzen zait Javier Gilek egin duen ikerketa, Javier Gil Madrilen baita sindikatu de inquilinasen dabil, eta bueno. Eta hor lau pertsona mota edo lau jabe mota bereizten ditu, eta hor Airbnb erabiltzen duen trampa bat da, dela kolaboratibo bezala saltzea bere burua, baina kolaboratibo bakarrikan, horietikan bi izango lirak eta bi horiek 110%, merkatuaren 110%. Bi horiek izango lirak, asteburu batean edo oporretan momentu batean jartzen dutena, eta estatikan beharragatik koltsoi bat botatzen dutena, inkluso bere gurasoen etxera dijoazena, beraien etxea alokatuz, horrela alkilerra ordaindu ahal izateko. Horiek oso gutxi dira, baina hor baita ere ulertu behar dugu hor prekaritate bat dagoela eta hor lanketa bat egin beharko litzakela. Hau da, Airbnb oso handia dela eta monstro baten aurka dabilela. Eta nik uste dut hor bai aurkaritza batetikan sortu beharko litzakela, ez? Azken feina hor baita ere ikuste klase borroka bat dagoela, zein dauka gaur egun pixu bat, edo bigarren pixu bat, alkilatu ahal izateko. Eta hori, eskerrik asko. Bueno, alde instituzionala alde batera utzita, egia da, duela jabete paria batzuk, neko goia alkateak esan zuela gure, en castellano, querer envejecer en tu propio barrio es un poco exquisito, ¿no? Eta, ikusita, etxebizitaren merkantilizazioak ekarritako gatazka pertsona ugari, bota dituela haien auzoretatik, gainera liburuan jasatzen duen bezala, 15 urteetan, zenako auzo gotikoan, pertsonaren, auzokiren herria kreatuak izan dira. Uste duzu eskizituak garela benetan auzoan bizi nahi izateagatik, eta uste duzu gentrifikazioak auzokiren kaleratzea bai Baionan eta bai Bilbonen ematen direla? Ni benetan deigarri egiten zaitolako adierazpen bat egitea eta inungo lotsarik ez izatea hori olako erranekin, ez? Nik
nire ikuspuntutik, eta ez bakarrik nire ikuspuntutik, aldaren ikuspuntutik ere, gaur ez da eskisitoa izaitia bere lantokitik hurbil bizi nahi izateagatik. Osea, da ere dagoen egoera ikusirik, gaina orain badugu orainik gehiago, petrolioaren prezioak, klima aldaketak edo norberaren ongizateak ere, ez? Badira hor, oinarrizko nik uste eskubide batzuk direnak, etxebizitza den bezala, norberaren ongizatea bada eskubide bat ere bai, klima aldaketa ez da eskubide bat, da urgentzia bat, eta zure lantokitik 50 kilometrotara joan behar izatea, egunero joan jinakinez, horrek sortzen duen kaltea ekologikoki, ez dakit, kriminala ere izan daiteke olako adierazpen bat, ez? Arlo hortatik. Beraz, espurut ongi gogotatu duela bere adierazpena. Bai, surrealista da, benetan entzutia olako gauza. Surrealista da, baina aldi berean, dauka puntu zintzo bat, ez? Da bere politiken espresio bat. Guk Bilbon ikusten aiga, Bilbon aburto ez da ateratzen esaten hori, baina gero praktikan hori pasatzen da. Auzokideak kanporatzea, jendia joatea eta haien proiektu nagusia gentrifikazio esatea. Bilbon bai ematen ari da modu oso bortitz bat, batez ere hori, gentrifikazio prozesu eta badakigu espekulazio immobiliarioa zelako zentraltasuna daukan gentrifikazio prozesua. Bilbon ikusten dituguna dira bi gentrifikazio mota. Adibidez, Alde Zaharra, Bilbo Zaharra eta Sanfraen partzialmente ikusten dugu gentrifikazio gradual bat. Hau da, inbertsio txikiak, dendak jabetza aldatzen ari da, baina poliki-poliki, eta jendia kanporatzen ari da modu gradual batean. Eta gero daukagu gentrifikazio basatia. Zein da gentrifikazio basatia? Adibidez, Guggenheim, famatuena, dala makroazpiegitura jartzea auzo batean eta aldatzea bapatean auzo osoa edo territorio osoa. Izan genuen Guggenheim, justo tertziarizazio hasieran, eta momentu honetan adibidez daukagu Deustuko Herribera. Hor egiteari dira la pequeña Manhattan, que llaman, da la innovazio zentro bat, nun implantatzen dute unibertsitatea eta luxuzko etxe bizitzak, eta botako dituzte auzokide guztiak. Hor ikusten dugu, benetan, kapitalismoen aurpegi basatiena. Eta, bueltatuz alkate esaten duena, niga esan dut hasieran, zintzoa izan dala, zergait zintzoa, uste dut, azken finean, bere klase interesa eta klase eskubideak defendatzen dituela. Zentzu horretan, hor dago eskubideren kontzeptua eta adibidez liburuan partzialki ikutzen da hori. Liburuan ez planteatzen da momentu batean, ez? Auzokidek asko eskubide daukagula gure auzoetan bizitzeko eta lasai egoteko. Edo komertzioek haien betiko dendak mantentzeko eskubidea daukate. Noski baietz. Baina hor, arazo bat daukagu. Eta hemen ez daki irakurri zuen David Harvey. Ze pasatzen da, bi eskubide kontrajarri eta antagonikoak egon eskero. Claro, auzokidek eskubidea dugu etxe bizitza bat izateko, etxe bizitza eskubide bezala ulertzeko. Baina, gizarte kapitalista batean, enpresek, immobiliariek, Airbnbek, inbertsorek ere eskubide dute etxe bizitzarekin espekulatzeko. Hau da, hor dauza aurrekoan PSOEko ez dakin nork espresatu zuen, ez? Etxe bizitza eskubide bat da, noski, baina merkatuen saltzeko B eskubide da. Hor dauz, bi eskubide kontra jarri. Ez hori, David Harvey hori irakurriko dut, baina berak ez dakit irakurri zuen hiriaren eskubideen hausnarketa, el derecho a la ciudad, berak planteatzen zuen. Hiri eskubidea signifikante hutsa da.
depende nork eta nola betetzen duen. Enpresa finanzieroek eta promotorek eskatu ditzake, eta hori egiteko eskubide daukate. Baina etxegabeko pertsonek eta paperik gabeko pertsonek ere aldarrikatu ditzakete. Eskubidearen definizioa bera, eskubideak materializatzeko borrokaren objektua da. Niretzat, super interesgarri iruditzen zait olako hausnarketa. Etxe bizitzaren eskubideekin gauza bera gertatzen da. Ez dago eskubide bat dala etxe bizitzarena, etxe bizitza izatea, eta eskubide gabetzaren bat dala espekulazioa edo Airbnb egiten duena. Hor daukagua dira bi eskubide kontra jarri. Etxe bizitzaren gertatzen dana, gizarte kapitalisten kontraesan nagusietako baten erreproduzioa da. Hori da, aldaketa balioarena edo erabilaen balioana. Beraz, kontraesan hori, bi eskubide antagonikoa arteko borroka gauzatzen da. Eta hor, bueltatzen da Marxek ja esaten zuen bezala, eskubide berdinen artean indarrak erabakitzen du. Hau da, entre derechos iguales, lo que decide es la fuerza. Beraz, zentzu horretan, alkate esaten duenia hori, errealitate kolpe bat ematen digu, ez? Kontua kapitalismoa ez da etikoa, ez da hau da justo edo da injusto. Kontua da, berriro, indar metaketa eta aber klase bezala ze indarra daukagun gure eskubidoa inposatzeko. Egon gara gaur emora guztian zer merkantilizazioak eta turistifikazioak nola aldatzen duen gure gizartean, gure autoa eta gure bizitza, ez? Bai autoa, bai eskolak, bai tabernak, ez? Eta perspektiba feministatik asko hitz egin dela urbanitzaren inguruan eta nola horrek eragin dezakeen gure bizitzan eta gure borrokan. Eta nik nahiko nizueken hau duen gure hirien merkantilizazioak eta gure hirien kapitalizazio horrek hausasko eta nola eragin dezakeen horrek enparantza bat egotea gure osoan edo ez egoteak herri mugimenduan eta masa hori aktibatzeko garaian. Gero kapitalismoak badu hori nun individualismoa, sustatu nahi duen eta horren aurka, mugimendu soziala bultzatzeko individualismo horren aurka joitea da, edo bentsat beste aukera batzuk edo mobilizatzeko edo kolektiboki indarrak batzeko proposamenak ematea, ez? Gure aldetik egin genuen orain dela urte bat eterdi pario hori, baiten auzo herrikoietan zegoen individualismoa edo baina ez bakarrik, ez da inbeste individualismoa, baizik eta gaur egungo sistemak egiten du, jendea gero eta bakarra etxean egoteak sustatzen du, uste izaitzea gaur egungo kapitalismoaren sisteman kontra ezinezkoa dela joaitia, zen sobera indartsua da, eta ondorioz onartzen dituzte onartezinak direnak, ez? Guk pentsatu alda abiatu genuelarik, gure sedea zen edo gure ideia zen nonbaiten antolatzeko bidea irekiz herritarrak antolatzearen bidea hartuko zutela edo nonbaiten kolektiboki eginez indartsuak ginela, ez? Eta pari hori egin genuen orain dela urte bat eterdi eta nonbaiten erran daiteke behintzat aldaren esperientziari begira, nonbaiten herritarrek nahi dute kolektiboki borrokatzeko, kolektiboki indartsuago sentitzen dira eta kolektiboki garaipenak lortzen dira, ez? Eta dena ez da defetismoa, ez? Ez dakit ongi erantzun dudan zure galderari, Bai, oso ados, noski gaur egun biziga metropoli kapitalista, patriarkala, arrasista, eta hori ez da usaskoa. Ez da usaskoa eta nola usen eraikita eragina daukan. Zentzu horretan hirien egitura eta antolamendua ez da kasuala,
arkitektura eta urbanismoa ez dira neutralak, eta, bueno, ikusten badugu eta ikasten badugu apur bat urbanismoren historia ikusten dugu, metropolis guztiak nola eraiki ziren eta zergaitik eraiki ziren holan. 19. Nueva Paris, Paris berria, Haussmann, botasun aldezarra langile klasean periferizatzeko, barrikada ez eraikitzeko eta komunitatea apurtzeko. Gero, 20. mendean estatu batueran berdina. Horrek dauz diseinatuta, ez dute zoik ondorioak, baizik dauz diseinatuta modu estrategikoan, hori individualismo eta egoismo eta bizimodu kapitalista sortzeko. Ni adibidez, etortzen zait burura, ez dakit ezagutzen duzuen, Lefek zala arteen eskerreko frontea Sovietar Batasunean, justo 21 haiek esaten zuten. Burgesia eta noblesia, militarki eta politikoki garaitua izan dira. Baina haien eraiginak hemen jarraitzen du, presente. Iraultzen presentzia, baino presentegoa. Edozein objektu, eraikina, ikurra, museo, burgesiaren balioen kargatuta dago. Eta beraz, hor daukago arazo bat. Gure arazo eta gure erronka nagusia hor dago. Guk dana aldatu nahi dugu, baina mugitzen garen espazioetan, bizitzen garen espazioetan, kapitalistek sortutako espazioa dira. Gure kaleak, gure hormak, gure eraikinak, auzoan ditugun ikurrak, eusein elementu urbanistiko, egitura eta harreman kapitalistak susumitzen eta birproduzitzen du. Eta hau ideologia bat eraikitzen dute honen bidez. Ez da kasuala terrazak, gure plazak terrazaz beteta egotea, ez da kasuala bankuak, kaleko bankuak kentzea gure auzoetatik edo egitea, ez dakit ikusi duzuen, estos bankos monopersonal, pertsona bat bakarrik ezertzeko, ez da kasuala gure kaleak eta gure auzoak kontsumitzeko, kontsumo kapitalista edatzeko eraikitzea, kamara eta militarizazioa, dana hori eragin bat dauka. Eta eragin da subjektiboa. Anize esaten zuen bezala, eraikitzen dana da hori, da individualismo, da bizimodu bat. Bizimodu kapitalista, patriarkala, bizimodu etnocentrista, da bizimodu individualista, egoista, isolamendua, lehiaketa eta jungla soziala, hausokidekiko meskonfiantza. Azken fina, espazioen konfigurazioak etika neoliberala eraikitzen du. Eta, bueno, claro, noski baietz hori politizazioak be oztopatzen du. Gero eta zailagoa da, politizatzea, gero eta zaila da herri mugimenduen lana, espazio azken finean fisiko, baina be etiko morala kentzen ari digute, ez? Beraz, bueno, honen aurrean zer egin dezakegu, apuratain esan duena, ez? Guk berriro, antolatu behar gara, kolektiboki berriro berreskuratu gure espazioak, auzo defentzaz eta auzo botere. Benetan, auzoetatik berraikitzea alternatibak eta hiri neoliberala konfrontatuz bi arlota, bai fizikoki, espazioak berreskuratuz eta bai modu etikoa komunitatea sortuz. Bai, ez dakit, lehen bezan ez, zandotasun den inguruan, niri ere, barantzak edo eta bankuen guzti hori, guaratzen naiz, individualtasuna, ez, eta zenean dira, edo espazioen izazioak horre bakarren obviamente da, merkantilizazioa eta individualtasune eta kapitalismo hori. Fiskat, gai espatzearen, liburua idatzi zen pandemia baino lehenago, pandemia honetan ikusi dugu, duela justo 2 urte sartu gintuztela etxean, nola eragin du COVID-ak etxebizitzaren gatazkara eta egoera eta herri mugimenduaren boterera edo. Bai, Kristan eragina izan du COVID-a, nik uste dut ondino, ezin dugula bezin imaginatu ze eragina izango duen, eta oin gerra imperialistaekin, a ber, ze pasatzen dan. Baina, justo etxebizitzan arloan, nik hasieran esan duen, guga hasi ginen lan egiten, justo etxebizitzan arazoa
gero eta larriagoa zala, justo pandemiaen garaian. Zergai da gero eta larriago eta zergatik areagotu zan, alde batetik, egiturazko zertagako, ez? Alde batetik, etxebizitzan arazo bera areagotu da. Ikusten badugu langileen pauperizazioa eta pobretze kolektibo, gero eta zailagoa da alokairu ordaintzea eta gainera bagabiz burbuia inmobiliario baten erdia. Ez naiz hartuko honetan, baina ez dakit ikusi zuen eta lake ba venir. Ez dakit ikusi zuen Evergrande Txinako promotoraen crack finanziero. Evergrande zan da Txinako promotora merkatu inmobiliario handiena eta gaur egun bere dira bonu zaborra, bonu basura. Horrek ze esan nahi duen, Evergrande eta Txinako merkatu inmobiliario izan zan bere garaian 2008ko krisi ostean, izan zan merkatu globalaren esoik immobiliario, merkatu globalaren estabilizatzailea. Txinako merkatu immobiliaria erortzen bada, eroriko da mundu osoa. Eta hau da lo que nos espera. Beraz, alde batetik, etxebizitzan arazoa gero eta larriago da, eta gero eta larriago izango da. Eta gero, etxebizitzan gatazka be aregotu da. Eta hori, sortez. Behintzat, Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian da mobilizazioak eta ja aspalditik dauzela, baina Euskal Herrian da pandemian garaian izan da apurtzo bat momentu konstituyente bat, ez? Sorkuntzaren momentu, behintzat, etxebizitza sindikat bazeuden aspalditik kolektibo batzuk, ez elkartzen edo Bilbon okupazio bulegoa, baina forma berri hori etxebizitza sindikatuena pandemian garaian gutxi gora bera sortu zan, eta apurtzo bat bi arlo hauetan lan egiteko, dala, etxebizitzaen arazo erradikalizatzeko eta bestalderi komunitate politikoa birsortzeko. Ea zentzu horretan, nik uste dut, bai etxebizitzan arloan eta orokorren herri mugimendua aprobetsatu ogun nahikotxo pandemian garaian eta krisi berri hori, ez? Euskal Herrian behintzat azken urteetan, bai pandemian garaian apurtzo bat lehenago berpiztu zan langilearen antolakuntza, lana saleratutik aratago be. Eta zentzu horretan, uste dut pandemia baliogarri izan zaigula, be ulertzeko birformulatzeko klase beharrak be berdefinitzeko, ez? Klase beharra ez baita soik janaria edo etxe bizitza edo behar materiala, zaintza ere klase beharra da, behar dugu, behar etiko daukagu, komunitate beharra daukagu, komunitate behar dugu, gure kideak ondoan behar dugu, elkar zaintza behar dugu, eta hori antolatu behar da. COVID-ak zer eragin izan du, egarran zaila da jakitean. Astapenan erraiten zen, izan delarik pandemia, izan da olako mamu handi bat Parisetik zetorrela denak erostera etxe bizitzak Ipar Euskal Herrira, edo beste hainbat, Frantziako beste hainbat eskoletara. Frantziako beste hainbat eskoletan gertatu den bezala. Baditeike hortatik izatea, baina hala ere etxebizitzaren krisia lehenagotik ere bazegoen. Orduan, bigarren etxeak baziren, aipatu dudan datua lehenago, nola irigintza agentziak erraiten zen 2016 eta 2020 artean izan dela euneko 150 gorakada etxebizitza turistorako etxebizitzen garapenean. Orduan, erran nahi du lehenagotik ere bazela, litekeena berbada pandemiak areagotu izana egoera. Bereziki distantzialean lan egin alizateak, eta holako, horrek ez zuken distantzialean lan egin alizateak, albidetu du jende batzuk berriz ere Baiona edo beraien eskualetara itzultzea, bizitzera, eta baina ez du horrek berbada krisia, ez du krisia hortan, ez da hortan egungo krisia bakarrik. Gero antolakuntzari dagokionez, pandemia, jadagu baiten pandemia erdi-erdian sortu gira. Justo sortu eta hortik gutxira izan zen
itxialdiak, faustatuak itxi zira uste dut zela, bai, justo bi aste berantuago ostatu guztiak itxiak ziren, eta jendeekin ibiltzeko edo harremantzeko zaila zen. Ez gira momentu egokienean sortu, baina hala ere lortu da, hanke 500 bat inkesta lortu dira, manifestali 8.000 pertsonako manifestali bat antolatzea lortu da. Beraz, berbada eragindu kontrakoa ez, berbada pandemia horrek eragindu jendea erraitea bai behar da antolatu, behar da elkartu egoera aldatzeko ez, eta ze pandemia garaian ez dakit, egualdean genera berdintzen, baina jende guztiak zeuden nire bizi eguneko bizi aldatuko dut, alternatibetara joko dut, eta baina berda horrek egin duen gogo bat ere jendea pizteko. Ez nuke... Bueno, egia esan da, galdera batzuk eratzen ziren, gaiazko hau buruan ere, baina egia da ordua hor dagoela. Oso interesgarria zuen ikuspuntua eta zuen ideiak onartzea eta jendea partekatzea. Azkenengo mitin politikoa, azkenengo minutua nahi dutena esateko, eta, ezin dut ikusten, baina zerbait esango dut, nintzik ela ekarteko erabaki bat, zerbait honen inguruan egiteko, azkenan etxibiztaren gatazka, zuzenean lerratikaituen kontua da, eta beharrezkoa horretan sartzea, ez? Eta, mila esker, eta hori, zuen minutua orain daukazu. Nire letik gustora, ez dakit denek ongi ulertu duzuen edo zer eraman dugun borroka bezala Ipar Euskal Herrian. Ongi legoke ere, berda egualean ere mota bereko ekintzak edo bideratzea, eta espero dugu hala izango dela. Eta espero dute aldaren esperientzia baliagarria zaizuela alde hortatik. Ez bakarrik baldoaren, Ipar Euskal Herrian egia dena badira beste hainbat mobilizazio eta ekimen. Etxebizitzaren arloan izan dira okupazioak, Elbeek intzuen bere okupazioa hor laborantzarako lurren babesteko, barkatu. Eta hori, besterik gabe, nire esker. Nik egitzik gehiago eskerrik asko gonbidatzeagatik, oso interesgarri izan da, Ipar Euskal Herriko esperientzia egia zen ezagutzen asko eta aldean hartu ditut pilo bat apunteak eta kontatu egongo da, guk gure erronka nagusia momentu honetan da, auzoan kriston lan egiten ega, baina lokalismotik apurtza bat apurtzea eta Euskal Herriko zaretze bat egitea, ulertzen dugula olako borroka daukatela bi muga, dira lokalismoa eta sektorialismoa, eta guk ulertzen dugu sektorialismoa apurtzeko, beste hainbat arloekin lan egiten behar dugu, eta lokalismoekin apurtzeko, behintzat Euskal Herriko osoko plantamendu bat sortu behar dugula. Beraz, eskerrik asko aukera emateagatik. Venga, equipo, 2 minutos. Nik eskerrak eman, Andrea eta Inizeri. Beti komplikatua da hola online solasaldi bat egitea, eta eskertzen dizuet informazioa eta kontatu diguzuena, eta berriz ere, niri beti gerta ez zaidan holakotan, ez? Liburua aberastu zait, zuekin partekatuz, liburuaz, zuek jaso dezuena, ez? Eskerrik asko. Nik bai eskerrik asko, bai Ainize, Andrea, Mirari, gidatze lan hau egiteagatik, eta ondien interbentzio desberdinei, ez? Nik uste abordatzen den gaia, ez? Osea, bi ardatz oso potente dituena, bat kapitalismoaren estrategia berri bat, ez? Plataforma kapitalismoaren bidez, kasi trukean egiten ditugun, edo kolaboratiboak diren elementuak ere irabazi esparru horretan kokatzean, eta beste bat betiko borrokatako bat, ez? Etxe bizitza bezalako garrantzi daukan zerbait, hor dago, ez? Ni geratzen dizkit galdera mordo bat, gogo mordo bat gauza asko konpartitzeko, baina oso gustua egon naiz eta asko eskertzen dizut zuen esperientzia eman izana, nik nahiek esan duen bezala, liburua gauza batzuk
azaleratzen ditu, baina gero zuen esperientzi konkretuak, borroka zehatzak, eta jatze esanik ez garaipenak, horrek emozioa sortzen dute, osea, ni esker. Bueno, nigatik ere mila esker, eta ez da agur bat izango, baizik eta gero arte bat, Eta, bueno, honekin geratzen nahi. Asko ikatzen eta puntak asko ditut ere. Agur.